Hartu dituzue edo gehienak izango duzuelako papertxo bat aurtzen gaur zuzenbidez herriz herri bozka emateko papera. Eta, bueno, hau da pixka simbologia hutsa da, simbolikoa. Beraz, bukatzen denean, bukaera emango diogu, pixka dena banan-bana hemendik pasatuz, eta urnan papera sartuaz, bale? Denak egiten badu hobe. Naiz pixka luzatu, berdin da. Pero bueno, baina ez dago gauza hauek azian. Gauza hauek antolatzeko. Ya zarro eta ya no. Azaroaren 20 dugu gaur. Berez, 14 alkatek deituta, herri galdeketak egin behar ziren eguna.
Ariketa erresa zen. Baztango ordenantzek ahalbidetzen duten gisen, alkateok herritarren iritzia konsultatu behar genuen. Erdizeko bazkaleku komunalean okupazioa magnari baimentzearen inguruan alegia. Nonbait, gauzak ez dira horren sinpleak, eta erabakitzeko eskubidea ebasteaz gain, iritzi emateko aukera ere kendu egin dakute, herri galdeketak debekatuta. Alkate inoxenteagu. Uste ginuen garrantzitsua zela herritarren iritzia ezautzea. Beharrezkoa zela herritarrak entzutea. Iduri duenez, baztandarron hitzak ez jasola belaten bertzaldetik gobernatzen gaituztenei. Parte hartzeaz eta herritarren interesez ahoa betetzen duten mandatariei hain zuzen. Baztandarrok ordea, 100 urte daramatzagu lur komunalen defentsan, eta horretan segituko dugu. Horren adibide dira Hortzilarreko batzar nagusia eta gaur goizeko batzarrak non alkateok idatziak babestu diren. Gaur, azaroak 20, inposizio franko baztanen eta araze paradoxa, urna bera simbolo bilakatu zaigu izan ere eta ondarrastean han eta hemen errandugun gizian, iritzia eman nahi dugu. Hortaz, akitzeko, Nafarroko gobernuari zuzendutako galdera batekin bukatu nahi dugu. Ez batzar nagusiak, ez eta herrietako alkateok ere ezin badugu herri galdeketarik egin, nola egin behar du gobernuak baztandarrok magnaren meategi egitasmoaz dugun iritzia zautzeko? Oinarrizko eskakizuna da, sinplea. Iritzia eman nahi dugu, ez bertzeik, eta ez gara errepikatzeaz nekatuko. Inposeketarik ez, baztandarrok iritzia eman nahi dugu.
naz, Bueno, ¿qué estaremos? Alicia, venga.
baietzik bertzik ginela,